Gaur 3 urte betetzen dira esklabetan sartu ginenetik, eta egun hau baliatu nahi dugu emandako borroken, martxan jarritako proiektuen eta eraikinaren garrantziaren berri emateko. Bide malkartsua izan da, eta beste behin ere, jabetza pribatuaren auzia, eta bere baitan eraikitzen diren instituzio burokratikoak gehiengo baten aldeko proiektu politiko bat oztopatzen dutela ikusi da. 2018ko urrian, esklabetan sartu ginenean, udalak hartutako jarrerak talka horren adibide dira. Udal gobernuan dagoen alderdiaren aurkako mugimendu bezala definitzea, gezurra esatea, baliabide publikoak bertako aktibitatea oztopatzera bideratzea, hala nola, argi eta ur mozketak, eta gelen indar bidezko apropiazioa. Baliabide publikoak erabiltzeko oztopak jartzea, eta abar luze bat. Egoera horretan, bi aukera irekitzen dira. Eraso horien aurrean amore ematea eta gure proiektu politikoa alde batera uztea edo jarrera erreakzionari horiek borrokatzea. Zalantzari gabe, bigarrengoa da guretzat autu etiko eta politiko posible bakarra. Eta era berean, fruituak eman dizkiguna. Hain zuzen, 2019ko erdialdean udalarekin lortutako ahozko akordioa. Gure autuak, esklabetako zentro sozialistan jardun politikoa garatzeko baldintza jarri ditu. Sotanoan, erabilera anitzeko gimnasio bat eta Euskal Herriko mugimendu sozialistaren biltegi bat egokitu dira. Beko solairuan, hainbat ekintzetarako erabiltzen ditugun sukalde eta jantokia daude. Baita, 100 gora voluntario dituen Urola Erdiko oinarrizko elikagai eta produktuen biltegia eta berriki ireki den lan gatazkei aurre egiteko bulegoa ere. Goiko solairuetan, etxebizitza eta Euskal Herriko mugimendu sozialistaren jarduna aurrera eraman ahal izateko bilera gelak egokitu dira. Azpiegitura guzti horiek erabiltzen dituzte besteak beste IAK, Itaiak, GKS-ek, Errakik, Ekidak, Gedarrek eta Urola Erdiko kontseilu sozialistak, baita beste zenbait kontseilu sozialistek edota gazte asanbladak ere. Horrez gain, GKS-eren mintegiak, formakuntza saioak, kontseiluaren denetariko jardunak eman dira aurrera. Adibidez, jantoki soziala, batzarrak edota pandemiaren harira irekitako dinamikak. Gainera, IA eta GKS-eren lehenengo topagune sozialistaren erdigunea izan zen, eta hemendik aurrera ere, mugimendu sozialistarentzat espazio garrantzitsua izaten jarraituko du. Horrela, Azpeitira mugatzen den proiektu lokal bat izatetik urrun, sozialismoaren eraikuntzan funtzio garrantzitsu bat betetzen duen azpiegitura da esklabetako zentro sozialista. Eta borroka politiko honek irauten duen bitartean zilegi izaten jarraituko du. Hori baita espazio honen beharra justifikatzen duena. Proletargoaren esklusio egoera eta hura gainditzeko proiektu politikoa. 3 urte daramatzagu. Antolakuntzaz elkartasuna ospitze.